Urteroko hitzorduari jarraituz gaur ekainak 12 dituela, 2025 garren urteko Resurrección Maria Azkues literatura sariak banatuko ditugu Euskaltzaindiaren egoitzan. Aurtengo urtea berezia da. Ez dakit, zuen ikastetxeetan, ikastoletan landu duzuen, baina aurten beteko dira justu 75 urte Resurrección Maria de Azkue hiltzala, azaroaren 9. Beraz, urte hau berezia da, batetik gaurkoan jasoko dituzuelako pasaden urtean aurkeztutako sariak edo lanak direla eta sariak, eta urten deialdi berri bat egingo dugulako, irailean, eta beraz pentsatzen dut zuetako batzuk ere berriro aurkeztuko zaretela, beraz, ea urrengoan ere irabazle suertatzen zareten. Baina urte hurren hau berezia da alde horretatik. Gainera dakizuen bezalaxe, sari eta deialdi hau badauka ere bestelako berezitasunik. Gure artean gaur egunean azaltzen diren idazle asko lehenago zuen adinean sariak jaso dituztelako eta gaur egunean gure artean dauden idazlea direlako, eta beraz horrek ere adierazten diguna da honek segida behar duela, zuen engainamendua, zuen ekarpena behar duela euskarak lurralde guztietan, euskararen biziberritzeak aurrera egiten segidezan, sorbenak bidea egiten segidezan. Euskaltzaindiak txalo gozoa egiten dizue, saridunoi zuen ale dotoreekin euskal literaturaren soroa aberastagaitxik. Zorionak. Erakundearen ordezkari gisa ari naiz hizketan, baina nahiago dut bide lagun gisa ikustea, ez idazkari, idazle baizik. Sormenaren klubeko bazkide bezala. Hemen gauden guztiok ezagutzen dugu literaturaren bidez eskuratzen dugun gozamena, eskuratzen dugun ezagutza eta baita sosegua ere. Iazko saridunei esan nien literatura zera dela. Mirariak posible diren unibertso bat dugun adina dugula. Eta sukarrak eragindako egarria arintzea bezain premiazkoa dugula, fabulazio gozea asetzea, edo sentimentuak askatzea, izan narrazioari edo poesiari helduta. Sarritan galdetzen diate literaturaz, nik bere abentura sekretua planak eta kapritxoak ezagutuko banitxu bezala. Eta horrelakoetan zorbala goratu eta isiltasunarekin erantzuteko gogoa etortzen zait, baina ezin eutzi. Esango nuke literaturari buruz hauxe dela. Sare bat, mundu konplexu honetan gugan eragina duten errealitateak harrapatzen saiatzen dena. Tximeleta biltzaileak erabiltzen duen sarearen antzekoa. Baina literatura bada, baita ere, zubi bat. Beste aldean norbait topatzeko esperantzan eraikitzen dugun zubi bat, baina ez porlanez edo somentuz egina, hitzez baizik. Linterna bat ere bada literatura. Gure pentsamentuen labirintuan erabat ilunpean ez geratzeko oratzen duguna. Utopietan aldez edo moldez partida jokatzeko aukera ematen digun tiketa da literatura. Memoriaren artxibategia, ze gure idazkietan gure bizitza jasotzen dugu aldiak, gertaerak, erabakiak, galderak, galerak. Ispilua, erradiografia, kaleidoskopia, beste gauza asko ere bada literatura. Hala ere, idazle bakoitzak mamitu behar du bere definizioa, zuek ere bai. Eta definizio horrek laguntzen dugu lagun leial, baina zorrotz horrekin ibiltzen, beti ekipaje bakarrari tire eginez. Eta horrelakoetan literaturari tire egitean batzutan putz egin behar izaten da. Hori da idazlearen zeregina, bakardadean, buru bihotzak ernerik dituela, paperak letraz jostea eta jaztea, istorioak eta olarkiak paper zurian itxastea. Hau da literatura, hau da simbolo txiki bat, ze literaturak ez du eskaintzen Samameseko foko baten argitasuna, eskaintzen du argi txiki bat. Javierrek esan du egunik luzeenak ospatzen ari garela, baina egunik
ilunetan behar dugu argitasun txiki bat, ez da?